Etxeko lanak eta erosketak ia danak nik egiten ditut. Bera, gutxi. Beti emakumeak. Gizonak beste lanetan ibiltzeialako da hori. Ni konturatzen naiz, ze gauza falta dien, gehien bat. Sukalde lana erdian egiten dugu. Eta erosketa gauzak, ere. Andria gehiago sukalde zeuni, baina nik egit, baina beha gehiago egitegu. Etxian ama sukaldatzen, beha normalean konturatzea denetaz, eta... Etxeko lanak normalean nik egiten ari naiz. Garbigailua jarri eta arropa garbitu. Garbiketakin, plantxa eta labadora jarri, beak ere jartzen du, baina gehienan ni. Etxeko garbiketa, ia dana nik egiten dut. Erropa garbitu, labadora jarri eta plantxa eta dena Andri egiten du. Etxeko limpieza guztiak emaztea egiteko. Etxeko garbiketak ia dena amatxo egiten du. Zaintzan gure ama ibiltzea, gure amona zaintzen 100%, orduan ja hemen berezako dena. Haurren zaintza, 50%, 50-50 egiten dugu. Fakturak egitea eta ikustea eta hori, normalean nire motia egiten ari da, baina nik ere laguntzen ari naiz. Fakturataz, etxeko gastutaz, eta hori guztitaz aita arduratzea normalian. Orduan, hori bai, aitai puntua. Konklusioa ikustea, kargu gehienak emakumeak eramaten dula. Emakumeak itxien egiten duen lana, gizonak egin ez du konparatzek eta ez du ordaintzeko posturik ez du Andriak egiten duen lana. Argi ikustea, gorriak irabaztula, orduan etxe askotan ere, oraindikan emakumeak lan gehiago egite dula, gizonezkoak baino. Ikuste pixkanaka igual, horrekatuko ala. Hori ez da justu eta mutilak gehiago egiten ari behar du ere. Saiatu beharko geha, oraindik impultso bat handiago ematen da. Lehen oraindik askoz nabarmenagoa zen, pixkanaka 150 izaten.